Epa, egunon, hemen txegare Helsinkiko unibertsitateetako jardinen. Jardinetan, edo. 20 gradu ditetu. Eta baina amaikatarrekola izango dira. Eta hemen txe, bi bat espezia, bakoitza bere izen txokin. Asko ezautzeit dugu, beste asko ez. Liston leku politia. Hei, Iñaki, komenta. Zintzu diabek? Hau da, Jobibarba globifera, etikoa. Jobibarba daukizena? Hostia. Oso politia. Gaur da igandea. Asteburu pasatorria honea Helsinkia eta... Un frío de cojones. Bai, ze hotza, tio, eta gu hemen pirata eta mangamotzeetan... kriston hotza, tio, me cagüen, Dios. Veíamos que éramos chicos de los años, Como que no, que somos unos mantequillosos. Bueno, gente.